duzuen bezala, datorren astean hasiko da urrengo ikasturterako matrikulazio kanpaina. Ikasturte berrirako ikasleak, besteak beste, erabaki behar dute zein hizkuntza ereduetan matrikulatuko diren egun hoietan, ez? Atzo bertan, sailburuak, EAEko kasuan, adierazi zuen ere, nola, aurre matrikulazio hau, otsailaren 2an hasiko dan, 13 arte. Nafarroan, 9an hasiko da. Momentu garrantzitsu bada, familientzat, eta ez da gure ikuspuntutik tramite hutsa eredu batean edo beste eredu batean izena ematea. Benetan nahi baldin badugu euskalduntzean aurrera egitea, erabakia momentu honetan familientzat erabaki garrantzitsu bada. Euskal Autonomia Erkidegoan jakin badakigu aspalditik ereduen eztabaida mai gainean dugula. Aspalditik hezkuntza komunitateko gehiengoak euskalgintzako eragileek aipatu izan dugu behin eta berriz ereduak A eredua, B eredua, D eredua gainditu beharreko ereduak direla. Azken batean, ez dutelako lortzen gaur egun dagoen sisteman beharrezko maila euskeraz, beharrezko maila lortzea. Ez A ereduak, ez B ereduak, eta maila handiago batean ere lortzen baldin badu, kasu batzuetan ez nahikoa D ereduan ere. Beraz, kezkagarria iruditzen zaigu, azken urte luzeetan gobernuek eramandako politikak, ez? Gogoratu nahi dugu aurreko legegintzaldian Alderdi Sozialista buru zegoenean, gobernuan zegoenean, Isabel Celaak hirueleko markoa ipini zuela indarrean, euskera kasu horretan ere bigarren edo hirugarren mailan usten eta ziurtatu gabe zegoenean orduan ere benetako euskalduntzea ikasle guztientzat. Kristina Uriarte sailburuak ere egiten ari dena kezkagarria iruditzen zaigu. Azken batean gaur egun dagoena mantentzeak aurrera pausorik ez ematea suposatzen du atzera pausoak ematen ari direla. Ez du inolako bermerik gaur egun Uriartek ere egiten duen politikak, lehen esan dugun bezala, benetan ikasle euskaldun eleanitzak esteko. Berak esango du gu bizi garela jendarte elebidun batean, baina ez gatoz bat inolaz ere, eta esan behar dugu gure bizitzako eremuetan euskera gaur egun oraindik ez dagoela normalizatuta. Gainera, salagarria da guztiz, Lomceren baitan eta Lomceren barnean, Uriartek, sailburuak, Kristina Uriartek, BERT ministroarekin egindako akordioa. Akordio horren ondorioz, gaur egungo ereduen mantentzea ekarriko du, eredu horiek dakigunean gainditu behar direla, gehiengo zabalak hori pentsatzen duela eta gabezi handiak dituztela. Beraz, iruditzen zaigu Lomceri ere kasu honetan ezin diegula men egin. Dena den, horrekin batera aitortu behar dugu azken urteetan lan asko egin dela hezkuntzan eta euskalgintzan euskararen alde eta esfortzo horri esker gaur egun lan ikaragarri horren ondorioz esan behar da ere gehienak, ikasle gehienak, guraso gehienak, beraien seme-alabak matrikulatzen dituztela, izena ematen dutela euskarazko ereduan eta hori ere pozgarria da. Ezin dugu ahaztu gainera beste ikuspuntu bat guretzat ere oso garrantzitsua dena eta da kohesio sozialarena. Gure ikuspuntutik hezkuntza sistemak balio behar du ere kohesio sozialerako, integraziorako tresna eraginkorra izan behar da. Eta kasu horretan hizkuntzak ere paper garrantzitsua izan behar du. Gaur egun hizkuntza ereduen sistemak eta ereduak ekartzen dutena da hautatzen dela ikusi da nolabait ereduetan egiten diren hautuak harreman zuzena dutela kohesio eta integrazio sozialaren aldetik dauden gabeziekin. Eta hori larria da.
Horregatik, azpimarratu nahi dugu, guretzat, hizkuntza koezio eta integraziorako tresnak direla. Ikasle guztiak, hizkuntza aldetik ere maila egokia eta denek maila hori ziurtatuta izatea, integraziorako ezinbestekoa dela esaten dugu. Horregatik guk uste dugu baita ere momentu honetan hezkuntzan horrelako erasoaldi asimilatzaile handi bat jasaten ari garen Lomceren bitartez besteak beste hizkuntzaren inguruan autu hau egiterakoan importantea dela familiak euskarazko aukera egitea, ez? Benetan ikasle eleanitzak, euskaldun eleanitzak lortzeko dagoen une honetan dagoen eredu eraginkorrena. Maila horretan aipatu ere euskararen kontseiluak baduela proposamen bat ikasle euskaldun eleanitzak sortzen deiturikoa, hezkuntza komunitatean eta euskalgintzan adostasun zabala edo erabatekoa duena eta bat egiten duguna EH Bildutik ere proposamen horrekin. Horregatik eta amaitzeko bi mezu, bat familiei animatzea euskaraz matrikulatzeko bere semealabak, nahi baldin badugu benetan aurrerapena ematea maila honetan ere hezkuntzatik, eta bigarrena administrazioari bitartekoak ipini ditzala benetan gaur egun lortzen ez duena lortzeko ikasle euskaldun eleanitzak.